Bikote hobeto esan da. Nondik anatea zue taldean izena? Espalak. Espalak. Ba, hori behitu. Nio nitxun 2016an 6 urte talde berrizkuan diskuan ekoiz lanetan, eta beak diskuan izena jarri zin Espalak. Bai. Eta guztain zitzaiten, eta orduan gu gaindik taldea sortu gabe, eta jokin abeslaia egaldu nitxon, jo, eta Espalak jarri behar diok, eta bai, eta honeatik eta haudek, eta tronkuan, zeak, eta hola historioa kontauz txan, oso interesantia. Kontauko pixka, zerek Espalak? Eska azpintzaitek egila. Bai, bale. Espalak bai, baina pusketak, ez da? Egur pusketak edo... Astillak. Eta beak zantzin bau tronkuadek musika, eta gu etu tronko horren... Espalak. Eta, bueno, la histori ilusio hauan, eta poetiko hau, eta politia hau, baina... Hortik, topauko zue, beak esan da bezala. Orduan esan in, hostia, unen baten talde bat iten bait, beste talde bat, Espalak garriko zitzaiten izionatzi. Behai permisu ezkaun itxon, da ondo irutu izan. Bikain. Bueno, eta azkenengo diskan izena, Gatza. Gatza. Ze hori zeatikan, Gatza eta Biberra, eurra, oze. Bisitazuna. Bai, bizipoza, bizkat gatzak emateik ez. Bai, aurreko diskuan izena oso luzia guan, eta esan ginen, bueno, enguan... Hain luzia, direktoa, bai. Hortzaina, hotx, gurire kostaite txegu. Euskal Herritik kanpoia, nite kuento. Esan gini, bueno, zerbait motxa, hola, erreza, eta, bueno, hola, Gatza okurru zitzaigun, da, uste diskoa ondo... Furgonetan eta guan, bat izan zin Gatza, eta, venga, hoxe, eta, bai. Bikain. Eta, adibidez, aurreko diskakin, esan dezula bira prestatzen nahi zerala, eta kanpuan ez duela ondo askatzen igual zuen, kanpotikan erabiltze zate, nondik no ebilizate? Bai, Euskal Herritik kanpo, bueno, estatuan asko jodio, aurten. Galizia, Barcelona, Madrid aldeare jutea, bai. Horti bera ja gutxi, baina bai. Iparralde normalian. Lehen urtean egon ginen, Portugalen, da... Portugala, bai, noiz benka kanpo haite dugu. Italian egon gaitu, bueno, zaiatzaituk, pixka eskapaditan bat abestiten. Bikain. Eta, adibidez, zuen abestitan, kanpotarrak ez dira, asko enteratuko, baina zerra jorratzen dituzu ez, dan euskera zitezu ez. Bai. Ni zuen kantun bat ezagutzen dezatik, guazenen alaba tope ibiltzea, eta hor bakazue abesti bat hor. Bai, hartzea, eta beste, bai. Bai, etzakit. Suizan, ez da? Suizan, horreko diskoko zindela. Bai, bueno, de todo, azkenean oso barneko hitza ditu askotan, gai sozialak bai, baina, normalea momentuan ertetzaiken eskantu egiten ere izenean, egun nola hon, da, sentimentuak, eta batzutan zeago. Eta horiek esan deken ere bai, gehiena beha jartzitu, esan du abeslarik bai jartzitula, o horiek zene modatzen zi? Ez que gutza, abeslaiak euskeraz etzekik. Eta, bueno, gulertzeik, beha tuterakoa dek, honea karri ginen, taldia egin, eta, bueno, ikasten nahi dek, eta beak bai komentatzeik, pixkat itzen honen idea, konzeptua, asko zatzen. Pixkat, etzakizeo, menos poetiko, más, no seke, eta, bueno, ni saiatzen hau bere... Moldatzen behi gustatezakona. Eta esan aldiz betrekin, baina beko hau esantzak eta hau nahi dik esan da, taga, beko zerbait esan. Hori ere, bai. Ikatxila, man. Bueno,